Gabon jaun andreok, Laura Mintegik burutu duen EH Bilduren ordezkaritza izan da lehenengoa, Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ondoren deitutako elkarrizketa sailera joaten. Laura Mintegi gaur gauean gurekin dago, egun intentsoa izan du hala esan digu eta berak kontatuko digu zergatik. Azpimarra jartzen Maite Ubiria, Juan Ignacio Pérez Iglesias eta Pilar Kaltzada izango dira eta ekonomiaren ariak tiratzeko Adrián Zelaia eta Joseba Barandiaran asteartea azpimarra gehiago hasi egingo gara. Laura Mintegi, gabon. Bai, gabon. Mila esker azpimarrara etortzeagatik lehenengo aldiz. Bai, hala da. Eta egun intentso honen ostean izan ere, kontatu didazu hasi baino lehenago, Norvegiako ordezkaritza batekin ere egon zarela gaur, konta idazu. Bai, enbasadorearekin eta enbasadarako beste bikidirekin, ia bi ordu saritu gara eta bueno, interesgarri izan da bai. Eta interesgarri izan da, zer aztertu dezuelako edo zer hitz egin dezuelako beraiekin edo ze helburu zeukan bilera honek. Bueno, beraiek eskatu ziguten, nahi zuzen ere, nahi zutelako jakin zenolako balorazio egiten dugun oraingo egoeraz, bai Euskal Herrian eta bai orokorrean Espainian. Eta gero jakin mina zuten, ia posiblea zen, bideragarria zen independentzia aldarrikatzea gaur egun Europan, ez? Eta ordua, bueno, beraiek ere apunte batzuk eman dizkigute, oso interesgarriak, batez ere kontuan hartuta beraien langabezita zauneko irukoa dela, eta nolako alegin egin zuten orain 21 urte gazteen enplegua bultzatzeko, eta bueno, elkartrukak eta oso interesgarria izan da. Zuk zer esan diezu, posible dela independentzia Europan momentu honetan? Nik esan diet ez dela gaitabua, eta alde horretatik, bueno, garai batean bakarrik ulertu egiten zen independentzia prozesu bat, edo deskolonizazio prozesu batetik abiatuta, edo bestela Sobietar Batasunaren Errepublikaren ostean, ez? Eta gaur egun aldiz planteagarria dela, Europa baten erdian, erdigunean, eta ikusten ari gara, ez bakarrik Eskozia, Montenegro eta Flandia, eta bueno, planteatu daitekela. Eta beraz, hildo horretatik goazela, gu ere, ez? Ez daki jarraitu duzun, prentsa digitalak dagoeneko atera du, hain zuzen ere, Europan, bueno, Espainiak bultzatuta, nolabaiteko erreakzio bat esanaz, gaur egun Katalunia independienteak ezingo lukela Europa barruan egon, interpretazio bat da besteak beste, ez da? Beste interpretazio batzuk egon daitezkeelako, baina prentsa dagoeneko hori hasi da azpimarratzen eta esaten gaur bertan. Gaur, hain zuzen ere, jaso dut Kataluniatik bidalita 66 orriko txosten bat, Katalunia Estat izenekoa. Hasieran jaso nuen katalanera, zorien azte bete, eta gaur gaztelaniaz bidali didate. Eta oso txosten interesgarria da, hain zuzen ere, aztertu egiten dutelako politikoki eta ekonomikoki ia bideragarria den alako egoera, eta aztertu egiten dute zenolako eragin izango zuen independentziak beraien komertzioan, beraien industrian, atal ez atal, beraien enpresa guztietan, eta gero euroren inguruan ere azterketa egiten zuten, eta oso interesgarri ditu zait, eta kontrako iritzia dute. Gatozen gaur egunak izan duen beste protagonista baten gana, Eusko Alderdi Jeltzalearen ordezkaritza batekin bildu da, EH Bilduko ordezkaritza bat, eta irteeran, zer horrek esan duzu, bueno, akordio nahi ugari aurkitu duzula Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Zertan, zertarako eta nola? Bueno, alde batetik esan behar dut diskretuak izan dugula, beraiek erronda amaitu behar dute oraindik, eta amaitutakoan balorazio egingo dute, eta nik ez nuke nahi balorazio sakonik egin beraiena plazaratu baino lehen. Baina bai ikusten dugu orokorrean esan da, lehenengo eta behin esan behar dugu, bueno, azaldu diguten proiektua idatziz emango digutela erronda amaitutakoan, bihar bertan, 9 txosten batean, astiro irakurriko dugu hori, baina bote prontuan esan detekena da, zenbait arlotan seguruen adostasun handiak izango ditugula, esate baterako gatazkaren ondorioetan, normalizazioan, adostasunak izango dira ere, zenolako pausoak eman hasi behar dugun ematen, hain zuzen ere,
subiranotasunaren hildoan, naiz eta jakin dakigun danok ez dugula helburu bera eta abiadura bera, eta baliteke ezadostasun handienak egotea arlo sozioekonomikoan, ez? Hau da, bi eredu ezberdin ditugu, egia da, konpartitzen dugula, eta hori ja, abia puntu ederra da, ardura egoera ekonomikoarekiko, ardura enpleguarekiko, gazteen egoerarekiko, eta abia puntu ona da. Konpartitu egiten dugu ere, balorazioa, ba, premiazko egoeran gaudela, eta soluzioak eman behar direla gaurdanik hasita, baina, seguruen, gero zenolako neurriak hartu horre, hor egongo dira adostasun handienak, ze bi eredu diferente dauzkagu, ez? Edozen kasutan, EH Bilduren ikuspegitik erabat banandu daitezke ekonomian hartu behar diran neurriak, herri ereduaren inguruan hartu behar diranarekin, ez dira kasu batzutan, hainbat kasutan aldarrikatu dezuen den bezala gainera, bat etorri behar dutenak ia-ia nahitara ez? Zuen ikuspegitik? Bai, gure ikuspegitik bai, argi dago, esate baterako planteatzen ari baldin bagara, ba, estatuarekin ber negoziatzea, ba, kupoaren kontua, hain zuzen ere, ba, hemendik estatura doan diru kopuru horren gainean eztabaidatzeko, eta planteatzen ari bagara, ba, zenbait murrizketa ez ditugula ontzat hartuko, eta ongizatea dela lehendabiziko lehentasuna beste batzuen gainetik, orduan horrek inzidentzia zuzena du eredu politikoan, eta egiturak eta bera kolokan jartzen dugu. Orduan, noski, gure ikuspuntutik elkarloturik daude gauza biak. Edozen kasutan kapazak izango zirate momentu honetako akordioak lortu nahian edo gauzak banatzeko, EH Bilduk esfuerzo hori egingo du gauza bat ekonomia, beste bat elkarbizitza eta bakea eta beste bat herri ereduaren inguruak hirurak zatitzea? Nik uste dut egingo dugula eta egin behar dela gainera. Hau da, momentu honetan egoera oso larria da. Ekonomikoki, eta gero gatazkari dagokiola irtenbideak bilatu behar dira hobeto lehenago berandu baino, ez? Orduan ez bakarrik EAJ-arekin, guk egiten dugun planteamendua eta guk ere gure txostena eman diogu alderdiari zabali dago eta berari eskaini digun bezalaze beste indarri ere eskainiko diegu eta parlamentutik kanpo dauden bestelako eragile sozialei, ez? Orduan guk bai aurre ikusten dugu akordu zabalak lortu beharko direla hainbat eremutan eta ahalik eta arinen, ez? Orduan ba, posiblea da eta izan behar da eta izan dadila alegina egingo dugu. Akordio zabalak Eusko Alderdi Jeltzalearekin posible dira oraintxe bertan, hau da esan nahi nuke Iñigo Urkulluren lehendakaritza babesteko edo bi eskema ezberdin eta hitz egiten ari gara. Gauza ezberdinak dira, eh? Gauza bada gobernua sortzeko segituko duten bidea, eta aldez aurretik esan dugu eta berretzi egiten dugu hori ez dugula oztopatuko inolaz ere EAJ-ak gobernua sortzea, hain zuzen ere lehen indarra izan da hauteskundetan, eta guk uste dugu gizartearen erabaki horri mene egin behar zaiola. Oztopatu ez baino babestu? Gauza diferenteak dira. Horregatik galdetzen. Orduan guk ez dugu oztopatuko, eta ez dugu oraindik erabaki, koalizioan erabaki behar dugu, EH Bilduk bere hautagaitza aurkeztuko duen lehendakaritzarako, batez ere aukera izateko zer nolako proiektua duen azaltzeko. Hori erabakitzeko dago, aztertzeko dago, baina printzipioz argi eta garbi izaten dugu, lehenengo indarrak sortu behar duela gobernua, eta gure aldetik inolako oztoporik ez dela egongo. Lehenengo indarra, bigarren indarrarekin egonda lehenik eta behin, EH Bildurekin, 21 eserleku lortu dituzue urriaren 21ko hauteskundeetan, eta zuk esana da irakurri egin dut eta edozein kasutan zuri oso emaitza ona iruditu arren, pixka bat jendea kontsolatzen aritu zarela EH Bilduko jendeak gehiago espero zuelako. Ze espero zuten edo zenuten edo... Bueno, nire galdetu egin zidaten ia tokatu zeidan kontsolatzea, eta nik esan dudana da, nik uste dudala oso emaitza ona direla. Inoiz ez da egon horrelako ordezkaritzarik legebiltzarrean indar subiranista eta ezkertiar batena, eta lehenengo aldia da. Bestalde batetik politika egiteko aukera ederra ematen du. Eta egin egingo dugu. Eta politika kontsekuentea eta serioa. Hori esan egin dugu eta egin egingo dugu.
Eta egia da, bestelako espektatiba sortu egin zela, baina esan egiten genuen. Etzaie kasuren dirik egin behar inkestei. Egin bazitzaien, okerra, ez? Hori da dagoena. Eta emaitza ona da. Eta nek uste dut, batzuk porrot modura hartu nahi duten hori neluketela beraientzat alako porrota, ez? Bestela datu benetan onak direlako. Edozein kasutan adibidez entzun diot Maribi Ugarte bururi esaten, bueno, ba hankak oinak lurrean jartzen dituzten nolabaiteko emaitzak direla eta bueno, ba begiratu behar dela ere lurralde bakoitzean zer gertatu den, nolabaiteko azterketa bat eta nolabaiteko ondorioztatze batzuk ere egin daitezkeela emaitza hauekin. Bai, azterketa beti egin behar da, eta nik uste dut azterketak badituela bi alde. Alde batetik ikusten dugu gehiago garatzeko eta handitzeko aukera dugula, eta beste alde batetik ikusi behar da, ba, eten egin garen lekuetan zergatik izan den, eta desajusteren bat egon baldin bada, ba, horri begiratu behar diogu, eta akatzetatik ikasi. Hori onuragarria da beti, oso sanoa da, politikan egin behar da, bizitzan egin behar da, eta egin egingo dugu. Baina beste alde batetik ikusten dugu, azpimarratu ari dela, izuzen ere, irakurketa negatiboa eta irakurketa positiboa ez da lekuzi nahi. Orduan niri orain tokatu ziet esatea, adi, irakurketa positiboa ere egon badago, hemen gora egin izan da, aurretik presentzia urriagoa izan dugun lekuetan, Araban, esate baterako, Bizkaian bertan, Bilbo batean, hau da, zailak ziren plazetan aurrera egin dugu, eta ez zuzen ere, agian, konfiatu egi egon garen lekuetan, eta egiatan, errebizatu beharreko politika batzuk errebizatu behar dira, baina nire ustez, politika bera baino, nire ustez, zuzena da. Gipuzkoa zari gara? Gipuzkoa zari gara. Nik uste dut, errebizatu behar dira moduak. Eta uste dut batzuetan politika berriak ezin direla egin metodo zaharrekin. Eta arduan agian formak ere berriztu behar dira. Eta horri ekin behar diogu orain, ez? Eta hori da, bueno, Neronek egiten dudan hausnarketa bat, eta hori da Lauraren ekarpena, ez? Ez da, ez nazari orain koalizioaren izenean. Baina nik uste dut novela gintzen egiten den bezala ze ezin dela historio berri bat kontatu molde zaharrekin formak ere gaurkotu berriztu eta egunean ipini behar diren bezala ze politikan gauza bera gertatzen dela. Eta orduan uste dut gure partaidetzarako politika hori areagotu behar dugula. Zure blogean idatzi duzu, ezinbestekoa izango dela herritarren kultura parte hartzailea gehitzea, aztea, inoiz galdetu behar baldin bazaio herriari, norekin bizi nahi duen, edo norekin bizi nahi duten herritarrek. Hala da, hala da. Oso maila gutxiko edo maila basuko demokrazia dugu ez. Hemen demokrazia ez da bakarrik lau urtetik behin botu ematea, eta bestelako adierazpenak izilarazi edo enoratu edo baztertu egiten dira. Ez dut esango Suitzako moduko sistema izan behar dugunik urtean 5-6 aldiz referendunak egin, eta edo zertaz galdetu, baina badaude gauza batzuk galdetu beharrekoak. Batez ere, norbanakoaren bizimoduan inzidentzia handia baldin badauka, ez? Hemen hartu egiten dira erabaki potoloak, eta bulego batean hartzen dira, eta ez dago tresnarik, ez dago baliabiderik, jendearen iritzia jasotzeko, aztatzeko, eta loteslea izateko, ez? Hori ez da kontuan hartzen. Orduan, bai uste dut, bueno, hasi behar dugula sistematikoki, baliabideak sortzen, tresnak asmatzen, hiritarren iritzia jasotzeko, hiritarrek sentitu dezatela badirela protagonista, badirela nor, erabaki politikoetan, posiblea dela iritzia ez bakarri galdetzea, baizik eta praktikara eramatea, eta erabaki hori ez da lagaltzen horrelako zulo beltz batean, baizik eta loteslea dela eta aurrera eraman daitekeela. Kultura parte hartzaile horrek agian prebio bat ere badu, ez da, eta da, adibidez, hauteskundetan parte hartu ez duten horiek mobilizatzean edo
interesatu araztean edo dena delakoan. Esaten dizut besteak beste, hauteskunde hauen ostean, askotan esan da, legebiltzar berriak, Eusko legebiltzar berriak gehiengo abertzalea izango duela. Gero Juan Ignaziorekin hitz egingo dugu hori horrela dan, edo bai. Erabat kontrakoa, berak idatzi. Irakurri nien artikuloa oso interesgarria da. Idatzi zuen bezala. Edo zein kasutan, bueno, hori premisa bezala horrela esan da. Eta gure tertuliakide dan gaur ez dago, baina gure tertuliakide dan Asier Blas politologoak egin du hausnarketa bat esanaz, baldin eta prozesu independentista bat martxan jarri behar baldin bada, ezinbestekoa dela hauteskunde mobilizazio handiagoa. Bestela bidea oso motza izango dela, eta bidea motza baldin bada aldarrikatu dezuen hori ba, bidean geratu litekeela. Bakoitzak bere mailan Eusko Alderdi Jeltzaleak berean, EH Bilduk berean, baina bidean geratu litekeela edozein kasutan prozesu soberanista hori. Bat zatoz? Bai, bat nator hau da, batez ere bat nator gauza batekin. Gaur egun dagoen amildegia politikarien eta herritarren artekoa gutxitu, lausatu edo berdindu behar dugula, ez? Uh-huh. Hau da, badago horrelako etxipen modukoa, herritarrek ikusten dute politikariek beraien kabuz dabiltzala, beraien interesak ez dituztela defendatzen, eta ni horrek arduratzen nau bereziki. Eta egiatan asko arduratzen horrek, ez? Hau da, badut helburu pertsonala ere bai, ba, hain zuzen ere komunikazio hori lortzeko. Hau da, hiritarrak sentitu dezatela badagoela beste modu bat, badagoela beste politika bat, bagaudela beste batzuk benetan sinistu egiten dugunok posiblea dela herritarren iritzi hori eramatea erakundetara, eta posiblea dela ez gaur egun egiten den absolutismo hori dana herritarrentzat herritarri gabe, ez? Uh-huh. Baizik eta herritarrekin batera eta herritar izan da. Hau da, ezkarela beste gauza bat, ez? Hau da, bagarela multzo horretako pertsonak eta nik beken esan nuen oso proposamen lizuna egin nien han bildutako 10.000 pertsonei, ez? Eskaini nien izateko errenak eta betokerrak. Errenak izan behar dugula, oin bat erakundetan eta beste oina kalean, eta bi alturatan zabiltzan moduan ba, errenka ibili, ez? Ekoju, eta bestalde batetik betokerrak. Beti bat gaur egungo errealitatean izan behar dugula, eta beste begia etorkizunean. Eta oso proposamen lizuna eta ez oso erosoa, hau da, planteatzea, ba, pizkat elbarritu jokatu behar dugula, ez? Baina benetan hori sinisten dut. Erakundetan egon, baina beti ere biztaz galdu gabe kalean zein den eskaera, zein den nahia, exigentzia, zer eskatzen zaigun. Eta bestalde batetik, bai, abiatu gaur egungo realitatetik, baina ez gaur egungo hau kudeatzeko. Ez gatoz horretara, gugatoz bestelako gizarte bat sortzera. Eta orduan, bigarren begia izan behar dugu etorkizunean. Horregatik gure programan beti dugu hitz izarra, ez, gakoa, eta hitz hori da transizionala, hau da, bien bitartekoa. Batetik besterako zubi hori egin dugula. Esan dut gaur egun intentsoa izan duzula, beste alderdi bat ere badagoelako, hain zuzen ere zuri begira jarri dana. Frantzian asteburuan izan diren atxiloketen arira egin zenituen adierazpen batzuk direla eta Fernandez Díaz Espainiako Barne Ministroak esan du Bilduk marra gorria gainditu duela eta fiskaltza eta estatuko abogatutza Bilduren aurkako neurriak hartu ala ez aztertzen hasiko dira esandakoak direla eta. Zer esan behar duzu honen inguruan, Mintegi Andrea? Ez diot inolako garrantzirik ematen. Hau da, nire delitu bakarra da hitz egitea. Esan dezatela zuzenean hitz egitea delitua dar, eta arduan hasiko naz arduratzen. Baina adierazpen askatasunean sinisten dugun bitartean, nik esandako ezerk, ez luke mugitu behar ez fiskaltza, ez estatuko abokatutza, ez bestelako instantzia zigortzailerik. Ze esan dudan bakarra izan da, nire iritzia adieraztea. Eta ni dakidala, hau demokrazia bat da, eta iritzia adieraztea ez da delitua. Prebarikazioa bada delitua. Eta Barne Ministroak aitortu egin du prebarikatuko zutela Uribe Etxebarria aitortu edo askatu ezean, 13 preso ditu egoera berean, beraz, beraren adierazpenez
abuztuaren 28an egindako adierazpenaren arabera ABC-ek jasotzen du prebarikatzen ari da. Zigor kodean 460. artikuluan tipifikatuta dago ze nolako delitua den eta barne ministraria prebarikatzen dago. Espero dut fiskaltzak ikertzea hori. Esan duzu baita ere, esan zenuen atzo, Espainiako gobernuak ez dakiela zer den bake prozesu bat. Ez daki. Ez daki. Farkekoak daude mahai batean jesarrita Kolombiako gobernukideekin. Eta susmatzen dut gobernukideek edo gobernuak bazituela arrazoi Franco Farkeko hoiek atzilotzeko. Eta elkarrekin daude mahai berean hitz egiten. Uste duzu, egoera hau izanik etak beti esan duelarik berak hartutako neurriak eta berak hartutako erabakiak alde bakarrekoak zirela, berriz ere alde bakarreko beste erabakiren bat hartu beharko duela prozesu honek berriz aurrera egin dezan? Edo gehiago aurrera egin dezan? Bueno, hemen erabaki potolena hartuta dago. Eta honezkero guztiok jakin badakigu borroka armatua amaitua dela. Hori badakigu. Eskatu egiten zaion horrengo pauso da armak ustea. Baina munduan ez dago prozesurik non bakea lortu denik horrelako bide bakarreko pauso guztiak emanik beste aldetik bakarra eman ez den artean, ez? Orduan egiatan sinisten badugu bakigintzan eta nire hitzak hain zuzen ere fiskaltzak eta ministrariak zigortu nahi dituzten hitzak bakigintzaren bidean doaz, ze bakeaz ari gara hitz egiten eta bakea egiteaz, egietan sinisten badugu horretaz, orduan pausoak eman beharko dituzte lehenago edo beranduago. Laura Mintegi, noiz erabakiko duzue aurkeztuko duzun zure hautagaitza Gasteizko Legebiltzarreko hasera urrats hauetan? Momentu aldu baino lehenago, seguro. Baina izaiteke aste honetan edo urrengoa. Primiziak ematen nabilak zarete. Seguro dakit momentu aldu baino lehenago. Nik errespetua diet, hau da, mira, oso gauza interesante da koalizio batean egotea. Hain zuzen ere behartzen gaituela gehiago entzuten eta hitz egiten. Oso horiek eta interesantea da. Eta gainera interesantea da tempusak ere diferenteak direla. Eta respetatu behar dira tempusak. Entzuntzazu Arantxa Aurre eta Bizkaiak gaur azpimarrarako egin dugun hausnarketa. Indarrean dagoen estatutua abian jarri zanean, 1980an, 5 izan ziren legebiltzarrean eserlekua lortu zuten emakumeak. Emaitza, gizonak 70, emakumeak 5. Aldiz, azken hauteskunde hauetan, 36 emakumeek lortu du eserlekua legebiltzarrean. Emaitza, gizonak 39, emakumeak 36, parekotasun garbia ia. Egia da ez ditugula emakume asko buruzagien artean eta gutxi direla zerrenda buruan kokatutakoak. Besteak beste, Enriketa Benito, Nekane Erauskin, Maria San Gil, Aintzane Zenarro, Laura Mintegi, hain zuzen azken hau da lehendakaritzatik hurbilen ibili dena. Agian, 36 lege biltzarkide hoien artean dago lehendakari izango den lehenengo emakumea, ez da bat ere segurua. Baina nahiago dut hori pentsatu eta ez lehendakari izango den lehenengo emakumea oraindik jaio gabe dagoela. Hobi izango da hori pentsatzea. Bai. Ez dakit legebiltzarrean, baina bai bizirik dagoen emakumeren bat badela Euskal Herrian. Bueno, batez ere horrek esango lukelako ez dugu litzaron behar 20 urte hori ikusi arte ez. Gurekin jarraitu Laura Mintegi, badira hainbat kontu orain mailan jarriko ditugunak eta izpidea emango digutenak eta zure iritzia jarkin nahiko dugu. Adrian Zelaia, Ekaitz Zentroko lehendakaria. Gabon eta ongi etorri. Laurarekin izan dudan elkarrizketaren harira uste dut jarri behar diozula gaur puntua Joseba Barandiaran, ez da? Bai, hain zuzen Laurak esan dakoekin lotuta eta komunikabideetan azaldu dana beba. Enbaten dugu, oraingo elkarrizketetan, alderdi politikoen arteko elkarrizketetan, desadoztasun, kutsu bat edo azaldu da arlo ekonomikoan konkretuki. Beste arloetan, ematen dugu errazago dala doztasun bateria ailegatzia, baina arlo ekonomikoan antza ez. Zer pensatzen duzu horretaz? Zein da horren oinarria, zein puntura nio den egia edo ez, zeintzuk dira ez tabaide horren mugak, nola ikusten duzu?
Bueno, nik uste dut, ekonomian biztan da ez, jende guztiek esango du oso kezkatuta dagoela, langabezi altua delako, gazten artean, eta bere helburu bezala jarriko du, ba, guztiok hobe bizitzea eta enplegu gehiago izatea. Eta horren kontrako ezer ez du normalean inork esango, ez? Gero, pausoa, eman behar denean hori lortzeko zer egin horra agertzen dira bueno, zailtasunak eta ezberdintasunak. Iruditzen zait, gizarte eredua pixkanaka aldatu beharko dela, seguru aski, Laurak esan duen transizional hori beharrezko izango da guztiontzat, baina noski bakoitzak akaso ba, bere nabardurak izango ditu norantz eraman nahi duen herria, ez? Batzuk pentsatuko dute, bueno, ba, 30 urteetan bide bat hartu dutela, beste batzuk akaso ba, bide hortan aldaketa handiagoak sartu nahiko dituzte. Akordioak bilatzerako garaian, irudipena dauka, esate baterako, diru sarreren aldetik, zergak finkatzerako garaian, iruzurraren kontrako neurriak hartzerako garaian, akordioak erresago lortuko direla, baina batzen den diru horrekin zer egin, hau da, gastuaren alorrari begiratzen diodanean, zenbait ataletan egon litezkea adostasunak, zegit politika industrialean, edo berrikuntza sustatu behar hortan eta bar, baina gero ezberdintasuna handiak izan litezke azpiegituren gaineko gaietan, gastu soziala aipatzen denean, inork ez du gastu soziala murriztu nahi, baina gastu sozialean eraginkortasuna bilatzea esate baterako agian beharrezkoa izango da gaur egungo egoerara iritsita. Orduan iruditzen zait, bueno, polo ezberdinak eta aukera posible ezberdinak zabalduko direla denboran zehar, baina ez dut ikusten, naiz eta egoera oso larria izan, herri ikuspuntua nagusituko den horrelako kontzentrazio gobernua sortzeko nolabait kirorik, ez? Oraindik bakoitzak bere gizarte eredua defenditzen du, bere alderdi interesak ditu, eta ez zait iruditzen, naiz eta egoera oso larria izan, hain larria ikusten dutenik eta politikan bueno, erabateko adostasunak lortzeko helburu hori jarria dagoenik. Barandiaran eta Zelaia, zuek ere nahi duzuenean batekin azpimarrako beste gainerako tertuliak edekin baitu biria, Gabon, ongetorri. Juan Ignacio Pérez Iglesiasi ongetorri berezia, espaldi ez etorrita. Da gainera, hola, pasadan nahi patu dugunez, mila esker etortzeagatik. Pérez Iglesias jauna. Berriro deitzeagatik. Eta Pilar Kaltza da eskerrik asko, hemen izateagatik. Ze azpimarra egin behar diozu, Pilar, zer hor zei hasita, Laura Mintegiri. Ba, nik azpimarra jarri diot, ekarpen pertsona, egin duen ekarpen pertsonalari behar bada, idazle zena gerrarazten edo utzi duen momentu horri deigarria egin zaidalako, eta uste dut gainera lotzen duela oso ongi gerora egin duen azalpenarekin, politika egiteko modu desberdinekin, ez da. Ezin da politika berririk egin, baldin eta molde zaharrak erabiltzen baditugu, eta gainera, oker ulertu ez badu, eta esango jasun, Laura, bazuen horrek autokritikaren elementu importante bat, ez da? Eta iruditzen zaitu benetan azpimarratzekoa dela. Ez bakarrik erabilitako metaforarekin, baizik eta fondoan duen pixuaren gatik, ez da? Horri jarri diot nik azpimarra, aktualidadearekin lotutakoak beste horren beste, baina behar bada horrekin galdituko nintzake. Horretxe gorku dira aktualidadekoak mai gainera. Juan Ignacio Pérez, ez aiguzu? Zer, zan zer. Nahi dezuna. Nahi dezuna. Bai, nik egia esan, gilditu naiz gogo eta Pilarrekin duen gogeta, antzeko gogetarekin, ez? Adierazpen bezala oso ondo dago, ez? Niri gustatu zait behintzat. Baina gero gelditu naiz beste kontu batekin, ez? Laurak, bueno, ez bakarrik orain, nik uste gaur izan da, ez? Gaur egon zarete, ez que denbora nahiko gaur egon zarete. Egunean zehar egual periodikoetan edo digitaletan irakurri dudana edo irratian eta entzun dudana, oso ematen du oso, ez dakit, borondate ona azaltzen duzuela, akordiotara iristeko eta bar, ez? Eta, kala, nik pentsatzen dut, gauza bat da, zer, osea, gai haui buruz eta batez ere hasiera batean hitz egiten denean, zer esaten den, baina gero dator alderdien arteko dinamika, ez? Eta alderdien indar politikoen arteko dinamika, ez? Zan nahi dut, orain koalizio berba erabili beharrean, ba, alderdien erabiliko dut, ez berizketarik ez egiteko, ez alderdien arteko dinamika. Eta dinamika horretan aginduko du jokoen teoriak edo horrelako zerbait, ez? Eta azken batean, Legebiltzarrean daude, bi indar, bata lehena eta bestea bigarrena, eta eurak izan dira hauteskunde hauetan lehiakide nagusiak, eta hemendik aurrera eurak izango dira lehiakide nagusiak. Eta orduan hor sortuko da euren arteko dinamika bat, nire ustez akordioak oztopatuko dituena. Halabeharrez.
dinamika beragatik, dinamika politikoa beragatik, eta orduan akordioak bilatuko dituzte bakoitzak batez ere automatikoki besteekin. Ez dut esaten hori horretara kondenatuta daudenik, ez dut hori esaten, baina joera hori izango dela, eta batez ere politikari profesionalen aldetik hori gertatuko da, eta horretara bultzatuko dute. Orduan, iruditu zait, bere diskursoan, hori, borondate ona azaldu duela, eta hori nik gustokoa dut, eta oso begionez ikusten dut, baina iruditzen zait ez dela realista. Hola esateatik, ez? Gero, momentu altzen denean, eta akordio zehatzetara, eta heldu behar denean gauzak aldatuko direla. Eta dinamika horregatik aldatuko dira. Maite, Iezu Azpimarra eta erantzungo dizue eta jarraituko dugu. Pentsatze gero gehiago zentratuko garela egunerokotasuna hori aztertzen eta nik pixka Azpimarra ingo nioke. Berak aipatu ditun kanpoko eragileekin izandako kontaktu hoiei, batez ere Norvegiako ordezkari hoiekin edo Kataluniatik heldu zaizkion informazioak. Zeren nik entzun diot Laura Mintegi esatea bera ikusten duela bere burua, hain zuzen ere, oposizio buru gisa, adierazpen hori egin du baino gehiagotan. Eta bada figura bat oso arautua dagoela beste sistemetan, ez dakit Britain Handian, baita Frantzian, beste toki batzuetan, baina nik uste dut Eusko Legebiltzarren ez gehiegi, agian lehendakari gaiek ospa egiten zutelako hauteskundeak galduta gero. Bera izango da, aspalditik ganberan geratzen den lehendakari gai bakarra, ez, galdu duna hauteskundeak. Galdetu nahi nioke berak nola kontatzen duen txapela hori jaztea, hau da, nola ikusten du oposizio buruaren papera eta nola kontatzen duen hori ornitzea, ze harreman motak, ze figura landu nahi duen. Bueno, badituzu Maiterena eta Juan Ignaziorena behintzat, azterketarako eta usnarketarako. Bai, eta gainera lotu egiten dira biak. Ze, hain zuzen ere, beste gauza bat egingo dugu. Ez Ingalaterran dagoena, ez Frantzian, ez inon, eta ez dut uste ala beharrez egin behar denik horren arteko ohiko joko parlamentaria hori. Eta ez dut uste, ala beharrez, jauzi behar denik, ezagutzen dugun betiko alderdikeriatan. Beste gauza bat da, hau da, gauza batek batzen gaitu, eta da, egoerarekiko ardurak. Horrek batzen gaitu. Osa, ardura horrek eramaten gaitu akordioak hartzera partiduen gainetik eta programen gainetik. Eta egia da, Josebak esan duena, eta bat nator berarekin, bi eredu daude, eta punto batzuetan egon gaitezkea doz, esate baterako, fiskalitatean, zenbat eta diru gehiago jaso, hobeto, gero nola gastatu diru hori, zeri eman lehentasuna, ereduaren arabera, batzuek ikusiko dute lehenago sartu behar dela dirua honetan, eta batez ere azpiegiturak ere aipatu dituzu, nik horrera ikusten dut, eta uste dut oso azterketa zuzena egin duzula. Baina gero zuk ere, Joaren Nazioak bezala zezan duzu, bueno, azken finean gero alderdiek joko dute berera. Ez ala beharrez. Agian hemendik bi hiru urtera esango dizu eta arrazoia zeneukaten. Baina gaur esaten dut ezetz. Ze, hain zuzen ere, planteatzen ari garena da beste gauza bat, ezberdina. Eta da, egiatan soluzioak ematea. Horretarako akordu egin behar dut UPD-rekin bihar bertan. Ez dago problemarik. Osa, ez dut begiratuko zinden sigla, zinden alderdia, eta zinolako desadostasun programatikoak eukiditzak edan alderdi batekin, edo programatikoak baina bizteralak esango nuke, alde zerretik ez. Baldin eta hau lortzeko momentu honetan adostasun batera heldu bagaitezke, bagoaz. Eta egiatan hori sinisten dugu. Eta esaten dizu eta izuzen ere, kapaz izan garelako oso urrun egon diren indar politikoak batzeko prozesu batean. Hau da, hemerotekatara joan, eta ikusi zen olako egoratan zeuden gaur egun Euskal Herria Bildun dauden lau indarrak. Eta ezadostasunak sakonak ziren. Eta nik Neronek, enuen uste inoziko nuenik hau. Eta gogoratzen dut, aurkeztu egin zenean, lehenengoz bildu eta tokatu zitzaidan gainera parte hartzea, eta ikusi nuenean, Iruñan, Goitik, Patio de Butakasen zegoen jendea, eta ikusi nituenean pertsona batzuk leku berean elkarrekin pentsatu nuen, eginda dago, hau lortu baldin bada,
posiblia da aurrera eramatea proiektu amankomun bat. Eta orduan, lau indarroiek, beraien gandik, bata bestaren gandik urrun egon diren horiek, adostu dute batzea. Lehenago elkarra ezagutu dute. Gero, erabaki dute hitz egitea. Eta gero, adostea. Programa bat, zerrenda bakarra, gobernu talde bakarra, eta lehendakari gai bakarra. Hor sortu da elkarrizketaren kultura bat. Eta guk planteatzen duguna, eta hau ez da lelo elektoralista edo publizitarioa, planteatzen duguna da elkarrizketa kultura hori edatzea legebiltzarrera eta gizartera. Eta egietan sinisten dugu posiblea dela. Zergatik, egoera oso larria delako. Baina baten batek ere esan diezaizuke, hainbat alderdik bat egin dutela proiektu horretara, agian beste erremediorik ez zutelako bizira uteko. Hori behin eta berriz errepikatu da adibidez, Eusko Alkartasunaren inguruan, edo alternatibaren inguruan. Ikusi ditugu, orain Ezker Espainolak ez duela lortu elkartzea, nahiz eta elkartuta joan ezkero, hiru parlamentari lortuko zituzten. Eta ez dute lortu, eta bidean galdu dira 56.000 boto. Eta eskerrekoak dira, eta horrek erarduratzen nau. Eta hor gelditu da, ba, espektatiba bat zapuztuta, hain zuzen ere, ez dutelako lortu, Euskal Herria Bildun lortu egin dena. Bai? Sinistu diozue? Ez da sinistea. Nik esan dute, ez daudela kondenatuta, berba hori erabilitu, genera. Gertatzen dena da, politikak badituela arau batzuk. Eta lorak esan duena oso ondo dago, baina hori ez da esaterako Gipuzkoan ikusi duguna. Orduan, Gipuzkoan beste goza bat ikusi dugu, orain arte. Bueno, Gipuzkoan ikusi dugu minorian zegoen indar bat, eta beste hiru indar demostratu nahian ez zirela gai gobernatzeko. Ni beste goza bat esari naiz. Ni ari naiz esaterako Zaborren inguruko gatazkaz ari naiz, eta nola hainbat herritan sortu diren plataformak eta bildu dituzte zensoaren erdia baino gehiagoko kopuru, osea, sinadura kopurua, eta alkateek segurazki irizpide egokia erabiliz, eta hau da begira zerari nahi zen esaten. Bai, apuntatuko dut. Bai, apunta zazu, eta gero azalduko du nahi baldin bauzu zeratik esaten dudan. Esan dute, gauza bat dela, herritar horiek esan duten hau da, bueno, parte hartze modu horri zer esan dioten, eta beste gauza bat da, herrian aurrera eraman beharreko politikak zein diren. Aurrera eraman beharreko politika horiek batzutan herritarrek ez dutela ikusten epe laburrera zein den ona, eta orduan ardura dutenek erabaki behar dute epe luzera begira hartu beharreko neurriak. Argumentu hau lertzen dut, batzutan hartu behar direlako erabaki impopularrak. Horregatik esan dut, segurazki irizpide ona erabiliz egin dutela, baina hori ez dator bat zukorein esan duzunarekin, hori da esan dut, niri iruditzen zait, ez ez. Ez, eta esaten dut, eta nik ulertzen dut esaten duzuna, eta nik aldiz uste dut tempusak importante direla, eta hori horrela izan da ere, batzutan denbora hartu behar dela, pedagogia egin, eta konklusio berbera eraldu, baina adostasun maila zabalagorekin. Zer gertatu da Gipuzkoan, momentu batean bandera egindala Zaborren kontuarekin, eta erabili izan dela, entzuzen ere, demostratu alizateko indar horrek etzeukala kudeatzeko gaitasunik. Gotortu egin dira posturak, eta behin gotortuta hemen akatzak banatu daitezke alde batera eta bestera. Eta nik ez dut esango batzuek eingeruak eta besteak diabroak direnik. Nik uste dut hemen banatzea dagoela, baina objetiboki planteatu daiteke saiakera bat egin dela Gipuzkoan, izan dela proba eremu bat, eta orduan hor ezen hitz egiten ari zaramaz. Hor beriztu behar zen, egiten zirenean kritikak, ze zati zen egiatan hondakinen berzikletzari buruzko eztabaida bat, eta ze zati zen tresna politikoa erabiltzen ari zen argumentazioa. Ze hor hasi behar zen esan ez, bueno, az gaitezen hasieratik. Ados gaude berziklatu behar dugunarekin? Erantzun dezagun galdera hori. Bai, goazen aurrera, urrengo puntua.
Osea, hori da modua, ez? Baina momentu batean, ez que ja, ez genekien zertaz ari ziren. Osea, ez ziren ari ondakin iguruz. Horari zen, eredu bati buruz. Nik herritarrez ari naiz, eh? Ez, herritarrena nik ulertu egiten dut, eta nik herritarren aurka inoiz ez dut ezer esango. Eta bai uste dut, momentu batzuetan, gelditu, nahiz eta arrazoia izan, azter dezagun, berrikus dezagun, egin izan da beste arlo batzuekin, zezenketarekin. Herritarren iritzia izan da, aurrera zezenketekin, eta aurrera egin da. Eta Bilduko udaletxeak egin du aurrera, bere gogoz kontra. Hau da, egin izan da. Beraz, arditzagun adibide guztiak, ez batzuk eta ez besteak, ez? Nire zalantza sortzen zaidana da, eta ulertuta eta gainera iruditzen zait planteamendua intelektualki gitzikagarria dela. Zaila gauzatzen, oso. Zeren, nola irudikatzen duzu oposizioaren lan amaitek zioen ari berriro helduz? Nola irudikatzen duzu planteamendu horrekin oposizioa lana? Bien bitarteko egoerak zenbat irauten du? Legealdia, amabostera arte, nola gauzatzen da, nola egiten da eguneroko lana, emanda dauden arauen barrutik, emanda dauden arauak aldatzeko helburuarekin, oso zaila. Egiten zait irudikatzea behar bada egin daiteke, eta nire zailtasuna da edo kultura eskasia, eta hau probatu da nonbait, eta posible da, ez da. Zeren bien bitarteko tasun horri azpimarra ere jarri diot, uste du literalki esan duzulako eskatoz dagoena kudeatzera, baizik eta aldatzera. Baina aldi berean kudeak eta egin beharra dago adostasun zabal horren parte edo zutabe nagusietarikoa delako egoeraren larritasuna. Zuan, iruditzen zait... Momentu batean kompatibilizatu egin behar dela aldaketa eta kudeak eta... Ezakit zein den buruan duzuen lanerako eskema, ez da, eta uste dut lotu egiten ditudala, lehen planteatu direnekin, planteamendu maila teorikoan ulertzen dudalako, behin da berriro aldarrikatu da, zerbait diferente egin behar dugu, eta diferente den hori argitzen ez egun bitartean, bakarri konparatu bezakegu ezagutzen dugunarekin. Eta behar bada horrekin egiten ari gara izpilu, jakiteko, bueno, zer da. Igual horrekin lotuta, ze behin eta horri esan da bi eredu ekonomiko ezberdinei buruz ari garala. Baina, klaro, hori gai konkretutara eroan ezkero gauzak ez dira horren argi. Segun epe motzera, epe ertainera, epe luzera, aztertzen ari garen gaia. Guk, adibidez, oin hilabete batzuk egin gendun azterketa baten, programa diferenteak konparatuz, bat ez behar politika ekonomikoz. Marikara, bueno, sakonean aztertuta programa biak. Zer gauza bat dira hitzak, konzeptu teorikoak, baina gero proposamen konkretuetara llegatuta. Programa biak zeintzu programa bi? Alderdi Jeltzalea eta Ezker Soberanistarena edo EH Bildu gero. Bueno, nahiko argi geratzen da, guk uste dugun, baino adostasun maila asko handiago dagoela. Adibidez, eta oso importantea dena, ezen, klaro, akpur bat distantziatik hartuta argiago ikusten da. Adibidez, biek esaten dabe, ekonomia produktiboari lehentasuna eman behar zaiola. Hori funtsezko garantzia deko momentu honetan. Eta, klaro, men nola badakigu gai hori edo balore hori konpartitu da dela, ez diogo garantzia emoten, baina krisiari aurre egiteko orduan, hori gai funtsezkoa da, eta beste herrialdeetan itzelezko gatazka sortzen dira horren gatik, hemen horren inguruan adostasuna dakogu, eta hori oso importantea da azteko. Eta inbeste politika datoz horren, etorri daitezken horren ondorioz. Beste bat, biak bat datoz garapen endogenoaren konzeptuarekin. Hau da, industri politika eta politika ekonomika sustatzeko orduan, politika horiek garapen endogenoan oinarritu behar direla. Hori, itzelezko garantzia deko bai. Horrekin, markatzen ari zara, hildo funtsezko bat industri politikarako. Hori, oso importantea da. Beste bat, politika eskuartzailea. Biak dagoz, praktikan, politika eskuartzaileen alde. Igual, eskualderi jeltzaleak ez dau argita grabia esaten, eta ezker abertzaleak bai. Baina praktikan egiten diren proposamenak kutsu hori dekie argita garbi. Gainera, historikoki azken hamarkadetan hemen jarraitu diren politikak, politika eskuartzaileak izan dire argita garbi eta arrakasta handiarekin. Gabiz markatzen bebai, terrenok oso modu estuan, politika ekonomikoan eta politika industrialen. Egia da, gero gastu sozialan gora bera egon lehikezela ezberdintasun batzuk, azpiegituretan bebai, baina igual gehiago lotuta
pues, bakoitzaren ibilbide historikoarekin, eta ziburazki maila konzeptualean gaiak aztertu eta gero ez horren beste. Uste dut, egia da, eredu konzeptual diferentea dagozala, baina epe motz eta ertzainera adostasunetara ailegatzeko aukera handiak bebai. Nik uste dut importantia dela, azpimarratzea. Kanpotik horrela ikusten da, beraz? Ez, gustatu zait, bueno, dana bala, nabarduratxo bat, ez? Ezaten duzu praktikan berdina dela, nik esango nuke praktika baina teorian berdina dela. Ikusi behar dugu egietan praktikan berdinak diren ala ez. Hoda, paperaren gainean, bai, nik onartu egiten dizu, eta adostasun horiek egon badu dela, ez dakidana da gero egietan praktikan. Ze gero entzun egiten dute Partido Sozialistak esaten duena, teorian adostasun handia egon daiteke gure programarekin. Baina gero praktikan ikusi dugu zer egin den azkenengo hiru urteetan, eta egietan ez dute praktikara eraman teorian esan dakoa. Murrizketak egin izan dira hezkuntzan, osasun gintzan, aplikatu izan dira Madrietik etorritako murrizketa guztiak, orduan teoria eta praktika zoritzerrez, hori ja marxistek esan ziguten ez, prazia eta ez da gauza bera. Berriz igual gauza praktikoak aipatu, zeren adornago nolabai filosofiarekin oso ondo dagoela. Bai, eta gero komentatuko dizuet. Bai. Baina praktikara itzuliz, nik entzun diote ja EAJaren ordezkari bati, Azpiparra honetan, gainera Mendizabala dendereari nolabait, lehenengo urrats batzu ematenez, nolabait ze nolako akordio bilatzen duten, egonkortasuna aipatu du berriz, aipatu du nolabait aurrekonten inguruan egonkortasuna behar dute, hori dire matematikas penales esaten den, han zenbatu inbar da, sustuzuan beste, nik dotaten beste, eta nik nahi dut atera aurrekontu hori. Eta aipatu du gainera, interesa dute dela nolabait egonkortzeko baitere, beste erakundetan eman behar diren bozketak aurrekontuak alterateratzeko. Ordua galdera oso argia. Zuk prest zaudete egonkortzeko Jaurlaritzak aurkeztuko duen budjeta hori edo aurrekontu hori horren truke ziurtatzeko Gipuzkoan tentsioa jaitsiko dela eta aukera izango dutela aurrekontuak alterateratzeko eta gauza beretzeko. Gauza konkretua politikeria agian, baina mai gainean jarriko dela legebiltzarrean. Eta horri erantzita Euskal Finantza Kontseiluaren azkeneko bileraren ostean sortutako gatazka ere sartu dezakezu pakete berean erantzuteko. Bueno, hain zuzen ere hori da bileran plantatu den lehena. Zekadu zaudete plantamendu horrekin. Eta itxaroten ari gara plantamendu horren letra txiki erakurtzeko zein zuzen ere hori bihar bidaliko digute alderdi guztiei txosten batean 9 urrikoa hori da gaur esan digutena. Eta hori da, hain zuzen ere, ikusteko dagoena. Gainera, plantatzen ari direna lege biltzerretik kanpo dago. Hau da, plantatzen ari dira orokorrean alderdien arteko horrelako itun egonkor eta betiereko eta itxia eta ondo lotua, ez? Hor da, hori astiro ikusteko da. Ze gainera, esaten dugu bezalaze, joan garritz egitea legebiltzarraren sorreraz eta Jaurlaritzaz eta lehenengo planteamentua bestelako izan da, ez? Hori ikusi behar da. Dana, zegoen ardurei, ez dakit, pizkat alperrikakoa da horrelako ikusten ez dena, oraindik gauzatu ez dagoena predikatzea eta horren apologia egitea. Bada egia, kreatibitate dosi handiak behar direla, planteatzen ari garena egiteko, eta hasiera batetik ere esaten dugu, ez? Hau da, apostua da. Apostua da. Honezkero eginda dagoena berriz egitea matematikaren eremuan sartzen da, bat gehi bat bi, nahiz eta zientzia sektorik ez dagoen, hori joan nasok hobeto jakingo du, baina planteatzen ari garena da, politika ez da zientzia sektua, oso dinamikoa da gizarte hau, gaur egun ez gara bizi orain bi urteko egoera berean, arlo guztietatik ikusita, ez ekonomikoa eta ez politikoa, inoiz ez dugu bizi izan azkenengo 50 urtean gaur egun bizi dugun egoera, eta inoiz ez dugu izan hau bezalako krisia gaur egungo nabardurekin, krisiak egon izan dira herri honetan, baina honek beste komponente batzu ditu, hau sistemikoa da, hori guztiok onartzen dugu, uste dut zuek ondo dakizu hori, krisi sistemikoa da, eta ezer ez da izango lehen zen bezalakoa. Orduan,
arrazoi bat gehiago bestelako politikak ere aplikatu alizateko, bestelako apostu bat egiteko. Eta uste dugu ausardi punto bat baduela, apostu puntua badaukala, baina momentu honetan ausartak esateko momentua da, eta egin behar da apostu hori. Ze politika zarrak aplikatuta eta neurri batean EAJ-ak proposatzen duena da, bueno, ondo ibili ginen 30 aurreko urteetan, claro, 80-ko hamarkada onura ekonomiko handiko hamarkada kudeatzea sortatu zitzaien eta egokitu zitzaien eta orduan saldu egiten dena da, bueno, hori egiteko kapaz izan baginen, guri eman konfiantza berriz egiteko kapaz izango gara. Adi, ojala egingo balute, baina egoera ez da bera. Eta ez dakite formula zaharrekin emaitza berbera lortu daitezken, nik uste dut ezetz. Uste dut ezetz. Aizue, beste gai bat jarren mai gainean, beste lapasa egingo zaigu denbora, eta uste dut hau ere interesgarria dela. Lehen, Laura Mintegirekin hitz egin dut asteburuan Frantzian izandako atxiloketen arira berak esandakoak eta berak esandakoak sortutako hautsak eta arrotutako hautsak, baina hori bakarrik ez, Frantziako barne ministroak hori dela eta Ipar Euskal Herrian lurralde elkargoaren inguruan sortutako batasunaz eta sortutako akordioaz esandakoak ere uste eta azpimarratzekoak direla. Eta bueno, besteak beste gutun bat kaleratu dute akordio gura erdietsi zuten eragile guztiak haserrea erakutsiz, baita Alderdi Sozialistako kideak ere haserrea erakutsiz. País egunkariari emandako elkarrizketa batean dela ere uste eta azpimarratzeko modukoa dela, Maite, zuk gertutik jarraitu duzu gai hau, ez dakiz nolako hausnarketa sortu dizun honek guztiak. Ba, lehenengo sentsazio hori ez, ze gertatzen da bi estatu horietan barne ministroek olako protagonismo hartzeko eta politika egintzan sartzeko eta hautetxi dagozkien eremuetan sartzeko era erres batean, ez? Bai batak bai besteak egin dutena kasu honetan, ez? Bai Fernandez Jaunak eta baita Valls Jaunak, nik gustatzen ezkagarria dela Valls Jaunak eman duen urrats hori. Nolabait aitzaki bat jartzen, nolabait esan ez eta armak gutxi bitartean ez dela posible presoak hurbiltzea eta ez dela posible ezta ere lurralde antolaketari buruzko eztabaidan aurrera egitea. Ordunan sartuta bete-betean hautetxe dagokien, bueno, eginkizunean, ez? Eta nolabait ukazio bat egiteko beste behin ere horren inguruan, ez? Nik uste adierazpen hoiekin baita ere mito faltsu bat erori dala, mito faltsu guztiak bezala, beraiek nolabait aitzaki gisa jarri dute beti etaren jardura armatua esan ez eta ez dagoenean dana posiblea da, elkarrezketa posiblea da, hautetxe sozialista batzuk egon dire haieten, eta nik irudi horrekin geratzen naiz, baita ere, egon direlako, Frantziak eta buru belar sartu direlako prozesu eta etzala bere arazoa. Bai, eta orain nik uste dut bere adierazpen horiekin nolabait Valsek desustatzen dula teoria hori, bai eta zela oztopo edo oztopo bakarra, bederen, eta baita ere nolabait Frantzia izala begirale bat gatazka hortan, ez? Nolabait beti Espainiaren onduan, baina kanpotik begiratuta, gaina EH Bilduk lortutako emaitzi buruz hitz egin dut, ikusten da oso informazio maila ona duela barne ministroak, oso ondo begiratu diola EAek sortu den panorama politikoari, eta gaina Katalan jatorria duenez, uste dut oso ondo ezagutzen dela bat ere, zer gertatzen den Katalunian, eta hangoari buruz ere bai bere iritziak eman ditu, ez? Ba, nik galdetu nahi nion, igual, Laurari, zein den bere gogoeta horren inguruan, ez? Ematen du, sozialistek arazoak dituztela, zuk aipatzen zuen bezala, garai berriari egiteko Alderdi Sozialista arazoak dituneaen, nik uste dut oso nabarmenak, emaitzeko lan erakusten dute, baina, ba, ke prozesu horri nola heltzea ez dakite, ze papera jokatu behar duten, eta Frantzian ematen du gauza bera gertatzen dela, zen Euskal Sozialistek gaur bertan eskutiz bat egin dute esan ez Valls Jaunari, ez gaude ados zurekin. Eta guk eztabaidatu nahi dugu, eta esan dute, haieteko bideak zabaldu dula gainera aukera hori, elkarrezketa bat abiatzearen aukera, nolabait erabakitzeko herritarren nahi hoiei erantzuteko, ez? Eta galdetu nahi zuen pixka bat, nola ikusten duzu. Utzi ezu, Laura, Juan Ignacio eta Pilarren iritzi ere ezagutzen, Bai. Nik, bueno, aipatu duena, maite, nik eskertu egiten diot informazio ona izatea Frantziako barne ministroari, informazio ona izatea Euskal Herriari buruz eta Kataluniari buruz, eta, bueno, ba, besterik esan izan badute ere, hemendik eta Euskal Herriko ikuspuntuarekin oso interesgantea iruditzen zaidalako benetan jantzita egotea. Noraino eman dakioke esan duenari eman zaion garrantzia. Ulertzen du zerbaitik eman zaion, baina aldi berean kapaza ez naizena da neurtzeko noraino hori den benetan Frantziako gobernuaren iritzia. Ze,
elkarrizketa horretan bertan ere esaten zuen, nik ez dut batera interesik Euskal Herriko egoeraz. Elkarrizketan ere esaten zuen, eta espresatu bezala, edo zakin noraino benetan eraman daitekeen, eraman den terrenora, edo provokaziozko keinu bat izan ote den, auskalo zergatik ez lehenengo aldia, eta azkena izango horrelako jugadak eta egiten direnak. Ezta? Edo zein kasutan, eraman den terrenora, iruditzen zait, oso agerian gelditzen dela, oso kultura eskasa, kultura demokratiko eskasa dauela, Euskal Herria banatuta dagoen bi estatuetan, ez da? Ezak izergaitik, burura etorri zitzaidan lehenengoa irudia izan zen Bert jaunarena, esan ez, eta orain katalanak espainolizatu egingo ditut. Bueno, beti aurkituko dute beste aitzakiaren bat, eta ez dagoenean ere azalduko da besterik, ez? Iruditzen zait hori horrekin galditzen naiz, oso kultura eskasa gobernuen aldetik, oraindik ezpatatak eta esbesteak ez dutela ulertu zertan ari diren, nola aldatzen ari diren herri dinamikak eta komunitate dinamikak Europan bertan, ez beste inora joan gabe, eta zalantzan jartzen dudana da, noraino hori den, Valls jaunaren espreski, noraino den gobernuaren jardueraren erakuskarri, ala tamalez provokazioaren esparruan gelditzen den zerbait, zalantza dut. Juan Ignacio? Egia esateko, nik ez dut informazio handiegirik konturi buruz esan dut, ez dut gehiagik pentsatu ez, baina nire iruditzen zait esan dako hori esan duela Espainiako barne ministroarekin hitzein ondoren, esan nahi dut, hori adostu dute. Eta egin dute horrela, segurazki, bueno, erabaki dutelako kontu horretan eta kontu horri dagokionez dana egingo dutela eskutik hartuta, ez? Bi gobernu horiek. Zergatik, segurezki hor egongo dira beste kontu batzu jokoan. Euren arteko, osea, bi estatuen arteko eta bi gobernuen arteko harremanari dagokionez eta batez ere Europa barruan bakoitzak jokatu behar duen paperari dagokionez. Frantziari interesatzen zaio nolabait lider bezala agertzea Europan, eta horretarako Espainiaren babesa, nahiz Espainia gaur egun, nahiko... Ez ki hori izan berri, baina azken batean kontinenteko zer da, bosgarren ekonomia da, nahiz oso burumakur da bilen, oso makalda bilen, eta erabakiak hartu behar direneko tokietan, ba, botoa badu. Orduan nik gehiago interpretatzen dut plano horretan, benetan barne politikari dagokion planoan baino. Eta ez dugu ahaztu behar, Frantzia dela munduko estadurik, eta hau da segurazki begibistako gauza bat, esan beharko ez litzatekena, estadurik jakobinoena. Hortaz, ba, nien hau harritu bat ere. Harritu ez, baina nik esan nuke nolabaiteko doterezi politikoaren eta instituzionalaren arau guztiak hautsi ditula. Segurazki. Frantziko legebiltzarrak eztabaidatu behar du deszentralizazio legeari buruz. Legebiltzarkideek erabaki behar dute egoten den ala ez. Eta beraiek erabaki behar dute, ea aitzat hartzen duten Ipar Euskal Herriko biztanleria gehienak adierazitakoa eta aipatzen duten Euskal Herriaren erakundetzea, edo ez. Orduan, beraiei botoen bidez hautatuak izan direnei, dagokie hortaz hitz egitea eta horri buruz irabakitzea, eta ez barne ministro bati, ez? Nik ustetan baitare hankasartze politiko handia dagoela, eta erakusten duela baitare, ez dakit nik ustet edo beldurra, edo gaitasun falta egoera berriari moldatzeko, ez dakitzen. Eko egiten duan irakurketa da, bueno, pizkate, bai pilik eta irurek esan duzuena, ez? Alde batetik demokrazia eskasa, baina benetan harrigarria da Frantzian bezalako estatu batean ikustea zuzenbide estatua gainetik pasatzen dutela. Hori, Espainian ikustea arrunta da ikustea lako txantaia politikoa, espadozoa egiten nik beste ez dizut emango, hori ez da sartzen, hori ez da bat ere ondo eskontzen zuzenbide estatu batekin, zuzenbide estatu batean legea hau da eta ez da kasir ikusirik zer gertatzen den beste arlo horretan legea bete alizateko, beraz alde batetik demokrazia eskasa Espainian ikusi izan da beti, Frantzian harrigarria da, badute, bueno, eneko arrozko arro dabiltz beraien
zera iraultza frantsesaren ondorengo zenolako estatu mota eraiki duten, eta bai ikusten da, Jainasok esaten den moduan, Espainiaren eragina. Ez dakit zuzenean ministrotik ministrora pasatutako mezua dan, baina gauza batekin lotu daiteke, eta zera da, berriki ikusi dugu nola Estrasburgoko onartu duen giza eskubideen tribunalean elegitea Parot doktrinaren kasuan, eta jakin badakigu zen nolako presioa egondan, ez bakarrik Espainiaren aldetik, bezik eta Espainiak Europan dauzkan sozio guztien aldetik. Neronek badut esperientziaren bat honen arloan, ez zuzen ere, beste eremu batean, baina zer nolako presioa egin dezak Espainiako estatuak nazioartean beraien interesak lortzeko, eta nola mobilizatzen dituen bere kideak bera agerian agertu gabe, azkenean lortu nahi dituen emaitzak lortzeko, ez? Orduan argi eta garbi ikusten dut hori dela maniobra horren barruan dagoen beste elementu bat. Aizue, gureak eman du. Laura Mintegi, mila esker gurekin izateagatik, etorri berriz ere Azpimarrara. Nahi duzu nian plazerra lagunen artean egotea. Joseba Barandarian, Adrian Zelai, eskerrik asko datorren astean zuen zein izango naiz, Maite Ubiria, Juan Ignacio Pérez Iglesias, etorri noiz bait Azpimarrara. Pilar Kaltza da eskerrik asko, mila esker. Jaun Andreak, mila esker izan digu zuen arretagatik, bihar txaleko zepiterriak inguru hortan, egun dero bezala zuen zein izango gara. Bihar arte.